Azken urteotan, oinarrizko giza eskubideen zapalketa sistematikoa bizitzen ari gara. Bereziki, jendartearen protesta eskubidearena eta ezarritako ereduen aurrean alternatiben defentsan lan egiteko eskubideena. Antolatzeko eskubidea, protesta egitekoa, tratu duina jasotzekoa, adierazpen askatasuna, Mendebalde osoan gertatzen den urraketa hau egiturazkoa da, baina irailaren 11ko gertaeren ostean, Mendebaldeko demokraziek izandako erreakzioaren ondorioz bereziki larriagotu zen. Espainiako estatuan gainera, kanpo aldagai horiengatik zein arrazoi endogenoengatik inoiz ez bezala tematu ziren euskal disidentziaren aurka. 80ko azken urteetan jada, estatuak etortzear zegoenaren lehen zertzeladak eman zituen. Giza eskubideen kontrako errepresioa nabarmen orokortu zuen 2000ko hamarkadan. Ondorioak izugarriak izaten ari dira. Legez kanpo izendatutako herri mugimendu, hautez-zerrenda eta alderdi politikoak, sarekada masiboak, torturak eta espetxeratzeak, bermeri gabeko epaiketak, mobilizatzeko debekuak, egoitzak lokalak eta komunikabideak istea, milaka pertsonen zerrenda beltzak, 100 herritar espetxean edo epaiketaren esperoan. Herri honen etorkizuna ziurtatzeko daramagun borroka honetan, Estatuaren aldetik zigortzen gaituzte. Orduan, garai batean esatezen zigortzen gaituztela eta zegoelako eta etaren laguntzailea ginelako, gaur egun eta ez dago eta ikusten dugu Estatuaren jarrerak berdin aurrera jotzen duela. Nik uste, helburu berri horietan, eszenatoki berrietan, eta borroka molde berri horien artean, bai desobedientziak, bai insumisioak eta horrelako bideak hartuko dutela askoz ere jardueran askoz ere zentralagoak izango dira. Ez da epaiketa batzuk erantzuna, ez da 250 gazte edo ez gaztei datorkigun epaiketa, gure bezala, baizik eta horratzean dauna da, estrategia aldatu dugu, estrategia borrokarako forma berria behar ditu, eta ez da bakarrik arlo antirepresiboan, enpresa bat desmantelatzen dutenean, langileen eskubideen kontra jotzen da, hori ere erantzun bada, eta horre ere, langileek ez daukate kauze legalik horrei erantzuteko behar da bezala, segurazki insumisioa edo desobedientziara jo beharko dute, beraiek sortu duten legeria osoa eta sistema osoa beraien interesa defendatzeko ina dago. Orduan, nik uste hor, langile mugimendutik, edo emakume mugimendutik, edo gazten mugimendutik, edo euskararen mugimendutik, adibidez, gure hizkuntza erabiltzea gaur egun hainbat tokitan, iaia jarrera desobediente bada. Orduan, nik uste desobedientzia bihurtuko da poliki-poliki borroka guzti horren ezaugarri bateratua. Edo horrea jun beharko luke, hori nik uste dut, hausnarketa oso zabala egin behar dela, horrea behira, nik uste ez da beste biderik. Hori zela anti-instituzionala da? Ez da anti-instituzionala. Borroka instituzionalak bere funtzioa bete behar du, baina inoiz ez da izango ardatza, zentrala, borroka instituzionala ezin daiteke kanbioa egin instituzioetatik, ezin daiteke instituzioetik kanpo, hori ere egia da, baina ez hemen motorra izan behar du, eragile soziala, movimentu herritar potenteak, eta horietan, batez ere, nik uste beste bideik ez dago, Estatuaren jarrera ezin den ikusita, eta kapitalarena, da desobedientziarena. Batzuen izango da desobedientzia elitista, 8 lagunen arte egindako gauza bat, eta beste batzuetan izango da desobedientzia masiboa, eta beste batzuetan izango da desobedientzia herritarra, eta horrek ere kartzela ekarriko du, horrek ere multak ekarriko ditu, jendeak ez dezala pentsa desobedientzia egiteak Estatuarekiko errepresio okatuko duenik. Colze a colze, apreta els punys. Mira'm els ulls, apunta el cor, un altre junt. No fear, never a phobia, ever control it, you're building utopia. No fear, when you're courageous, the feeling's contagious, I'm willing to wait you. Capo, avui la claca no s'aplaca, taca, no té capo. Chapo, l'actitud de capo. No fear, ain't nothing stopping this, love is the opposite, we got no fear. World is ours, building power, say it louder. Calla, domina la por, doctrina, morfina, les mans sobre el capó. Una fina cortina de fum, estímul, resposta, rutina, consum. Governa la fòbia, l'escòria, la pasta i la làbia. Obre la gàbia, fuc, religió, crida capo, t'organitza la ràbia.
pertenentzia a banda armadaren akusaziopean 6 urteko gartzelera zigortzen gaituzte, eta ez hortikan aurrera guztiok dakigu zenbat gazte izan diren sententzia horren ondorioz atxilotuak, torturatuak eta espetxeratuak. Sententzia ateratzen den momentuan ez dute lortzen auziperatu guztiok atxilotzea, lehenengo egunetan 3-4 gazte atxilotuak izaten dira, baina gainontzekoak ezkutatzea edo erabakitzen dugu, polizia atzetik daukagula jakinda, eta 2007ko otsailaren 4ean erabakitzen dugu ekitaldi politiko bat antolatzea Bilbon bertan, manifestazio bat deituta zegoen, ekitaldi politiko bat deituta zegoen, kontua Auzitegi Nazionalak debekatu egiten dituela bi deialdi horiek, eta azkenean erabakitzen dugu deialdiarekin aurrera egitea, eta Bilboko Esperantza frontoian edo horrelako ekitaldi publiko eta politiko bat deitzen dugu, non auziperatu gehienak bertara azaltzen geran, gure borondatea argi adieraztea ez. Esan bezala, medioak deituak izaten dira bertara, kriston jende pila elkartzen dira Bilboko Esperantza frontoian, eta hor medioen aurrean adierazten dugu prozedura judizial guztian zehar edo defenditu izan dugun, eta azken finean da zigortuak eta epaituak izaten ari gerala gure disidentzia eskubidea erabiltzagatikan, zigortuak eta epaituak izaten ari gerala politika hutsa egiteagatikan, eta gartzeleratzeko arriskuaren aurrean berriro defenditzen dugu politika egite hutsagatikan gartzeleratuak izango gerala, eta ondorioz ekitaldi politiko hori deitzen dugu. Polizia bote prontoan sartzen da Esperantza frontoira, eta banaka atxilotu eta espetxeratuak izaten dira. Ipar Euskal Herrian 10 bat urtez ezagutu ditugu euragindu dinamika azkarrak, batez ere ezagutu ditugulako gazte hainitz hemen Ipar Euskal Herrira dindirenak bizitzerat. Eta horien kontra beti izan dira prozedura luzeak eta hainitzak. Beraz, egia da, gu sartu aginera dinamika kolektibo batean, euroaginduaren kontrako kolektiboa osatu genuen, bai hegoaldeko gaztei babes hori emaiteko, baita ere hemen izan zirelako kasu batzu gertatuak Ipar Euskal Herriko jende baten kontra. Beraz, nire euroagindua iristen denean, bada dinamika horren ondar hori gelditzen dena. Beraz ez gira abiatzen deusetik eta guk hemen ezagutzen dugun prozedura bat da, aski ongi. Beraz hortik hasi zen mobilizazioan ere lehen euroagindua aplikatzen didatenean, eta mundu guziaren sensazioa da horrek ez duela zentzurik. Pauen geldituko da auzian eta ez doa hori baino junago joanen, eta lehenaldian hori gertatuko da. Beraz, lasaitasun zerbait senditzen da, eta bigarren euroagindu bat etorriko da. Eta beraz hor, eragile batzuekin garaian bildu zirenak kolektibo hortan hasi ginen hizketan eta berriz abiatzeko dinamika. Eta aldi berean, auzi dinamika bukatzen denean eta ulertzen dugunean Frantziak bere autua egina duela eta igorria izan naizela Espainiari, nik erabakitzen dut gordetzea, eta horrek sortu du bai taldean ziren eragile horien arteko asirri bat eta gogo bat ere hor bazelako parada bat zerbaiten egiteko. Eta gero dinamika joan da zabaltzen, desobedientzia horren inguruan. Momentu hori ala ere berezia zen ere, baina izan da bai gure partetik antolaketa pixkat, baina ere gauza batzuk koinzidentzian sartu dira. Adibidez, hautatzea, atxegotze egunea, Baionan musikaren egunaren egunean, egun hortan jendea lasaitasunean den, ibiltzen ari, eguna hartua du musikaren pestara joaitea eta pasatzen da hori Baiona erdian, beraz jende asko batean bildu da, eta horako
pisuko eskalejetan muju bat eraiki da eta muju hortatik ezin izango dute pasa. Eta hori zen izugarria eta azkenean jende horrek eramaiten zaitu urrats desobedientzia urrats hortarat. Biziki baliosa dena, urrats bezala, biziki burroka baliosa da. Eta are gehiago ez duzularik bakarrik egiten. Naiz eta zu duzun desobeditzen, dakizularik talde bat duzula atzean horrek zaitu eramaiten aintzina. Eta orain auziaren zai gira, Batasunaren auzia, pentsatua dena hemendik urte batetarat, guti gora bera. Asko gira, horretan, joan, behogei bat militante, eta bagira lau iparrandetik, ni barne. Beraz, guretzat, unkituak garenentzat, proiektatzeko geroan oso zaila da. Beraz, atxemaiten dut borrokan sartzen, desobedientzian sartzea proiektatzen zitu. Zuri konfirmatzen dizuna, da zuk hauzea zuzula nahi, eta hori jadanik da proiektatzea, eta hori izugarria da. Beraz, naiz eta ez dugun datarik eta ez garen eroso egoera horretan, auzi politikoen kontra egiteak ekartzen dizuna da borroka fase batetan izaitea, zure buruarekin eta besteekin, eta proiektatzea geroan, horrek beldur asko kentzen dizu gero. Nire bilatorri ziren urriaren 22 egun horretan, baina ni eta beste 8 gazte ez gintuzten topatu etxean, ez? Igual bai azpimarratzea, gure sarekada izan zela urtebete lehenago izan zen 2009ko sarekada horren jarraipen bat. Azkenean Espainiar Estatuak jarri zuen eskusa edo gure bila etortzeko izan zen 2010ko sarekada horretan 40 gazte horiek atxilotuta gero, gu ginela pizkatxo bat berriro ere segi berrestrukturatzen edo ari ginen pertsona. Erabaki nuen nire kasuan, 8 pertsona ginen eta guztiok azaldu ginen Ipar Euskal Herriko herritxo batetan. Guk parte hartu genuen Izpuran egin zen itzialdi horretan, hori esan duen bezala 8 gazte ginen, eta hori horre egon ginen aste betez bertako polikiroldegi batean edo sartuta, eta horre izan genuen aukera azkenean duela 3 hilabete ikusten ez genituen zenide eta lagunak ikusteko lehendabiziz, azkenean horrek suposatzen dituen emozio eta guztiekin. Eta beste alde batetik Ipar Euskal Herriko eragile eta alderdi politiko desberdinetako babesa jasotzeko. Orduan egon ginen hitz egiten, hori ez, Ipar Euskal Herriko hautetsi desberdinekin, oso politikoki oso kolore desberdinetakoak izan daitezkeenak, ez? Eta, gurekin biltzearen garrantzia, ez? Gure gana etorri zirela eta nola askok beren babesa ere eskaini ziguten. Jakin izan ginuen Hego Euskal Herriko hainbat gazte Ipar Euskal Herrirat etorri zirela, pixkat han jazartuak zirelako eta atxilotzeko arriskuan zirelako. Atxiloketa horien ondorioz aukera iniz bazirela ere torturatuak izaiteko. Eta hainbat hautetsiei galdegin izan zitzaigun, prest ginen gazte horiek gure etxeetan aterpetzeko. Orduan Izpurarat abiatu ginen, han gazte horiek ezagutu genituen, eta zonbaitzuk erabaki hartu genuen, egoera horren aintzinean gazte horiek gure etxeetan hartzeko. Hortik landa nire etxera Irati Tobar etorri zen, eta beti izan genuen nahikeria, pixkat bera bizitzen ari zen egoera hori eta beste gazte horiek bizitzen ari ziren egoera hori jendarteratzeko. Alik eta sustengu gehien lortzea
bai Hendaian, bai Ipar Euskal Herrian, eta horri ekin genion lehen momentutik, harremanak eginez. Gose greba hori egin aintzin, egon zen momentu oso polita, Hendaiako herriko etxean eman zena, nun irati etorri zen plenora, nirekin batean, eta hor jakin izan genuen aldatetik gure etxea polizia zinguratua zela, eta erabaki zutela, egun horretan irati atxilotzea. Beraz, herriko kontseiluaren bukaeran, beste kontseilarien gana jo nintzen, eta bereziki oposizioan zirenak nirekin batean, hau da Kotiezen Arro eta bere taldekoek, onartu zuten iratiri egun horretan edo gau horretan bertan babesa emaitea. Nun bere taldeko beste hautetsi bat, hemendik herriko etxetik hurbil bizi dena, onartu zuen irati bere etxean hartzea gau horretan, ekiditeko polizien esku gelditzea. Oso polita izan zen joan ginen herriko etxetik hemendik 200 metrotara dagoen bere etxera, irati erdian eta inguruan hautetsiak eta kontseiluan parte hartu zuten hendaiarrak. Poliziak hor ziren, gure inguruan, baina momentu horretan ez ziren ausartu bera atxilotzera. Orduan, gau hori han iragan zuen, gero berriz etxera etorri ziren, eta gose greba etortzen zen, kezka berdinarekin. Nola egiten dugu, hau ez pasatzea hemendik beste edozer gauza baliz bezala. Nik uste dut jendea atxikia dela ala ere bakotsak dituen pentsamoldeen errespetatzera. Eta etengabe dira gurutzatze bat, iritzi ezberdinak dituzten militante politikoen artean. Horrek batzen gaitu ala ere, nunbait, nun eraso bat badelarik, ez da bakarrik erasotua, atxilotua izaten dena, baizik eta herria erasotua da. Herria ez da ber moldean ulertzen, baina bada elkartasun politiko hori. Beraz, ikuste hortan ere kokatzen da, errestasun kakotzen artean gehiago, halako demokrazia eta eskubide politikoen aldeko defentsa horretan, nun erresago den batzea, gero baziren ere aurrekari batzuk, justu haintzin atxilotua izan zen eta emae hori plantan eman zuten, euroagindua, beraz deia lan bat hasia zen hor, nik esan nuke hor zen bigarren lan bat eta poliki jendea esan zuen hau aski da, orain bar dira benetako arazoei heldu eta hemen dituen ideiak defendatu behar ditu modu libre batean. Ez du inorrek jazarria izan behar bere idei politikoengatik. Me escondo para mostrarme lo más públicamente posible y así dar a conocer mi caso y el de tantas otras personas. Tengo asumida mi encarcelamiento, pero me gustaría al menos que mi detención aporte lo máximo posible a esta lucha que busca que nadie más tenga que pasar por lo mismo. Pues nos veremos pronto y el tiempo que transcurra hasta entonces tiene que servir para denunciar la criminalización de la militancia social y política que seguimos sufriendo y para que entre todos y todas recuperemos los derechos civiles y políticos que nunca debieron arrebatarnos. Segi zuen imaginaziotik tiraka eta gure nahi bezain urrun eramango ditugula konbentzuturik egon. Besarka handi bat, musu handi bat denontzat, eta laster ikusiko gara, asko maite zaituzte. Apa zuek, lortuko dugu. Bera izkutatzeko erabakia hartzen du bere egoera azalerazteko eta bera behin eta berriro bere mezuetan nabarmentzen du bera ez dela lehenengoa, baina egoera hori pairatzen duen azkenengoa izan behar dela. Puntako momentua izan zen, Auzitegi Gorenak bere zigorra berritzi zuenean.
berretsi zuenean enteratu ginen eta berehala batu ginen bilera batean, bai momentu horretan eskubide zibilen inguruan lanketa egiten ari zen kolektibo ezberdinak, eta baita ere ekaitzen inguruko jendea, bai momentu horretan gaztetxeko jendea, baita ere bere familiarrak, lagunak, denak batu ginen eta hasi ginen pixka bat lanketa egiten izan zen abenduaren amaieran edo. Asanblada batean antolatzen ginen, asanblada irekia zen, horrelako asanblada batean erabaki genuen ekaitzen egoera azalerazteko edo erarik onena momentuan uste izan genuen itxialdi bat egitea zela. Itxialdia Los Angeles elizan egin zen eta aste bat iraun zuen. Egun osoa pasatzen genuen elkarrekin, gure artean batasun handia sortu zen eta nik uste bizi izan genituela bizi aldiren emozio guztiak batera. Bai amorrua, bai postasuna ere, uste genuelako lan polita ari ginela egiten, jende berriaren artean lagun keinu ugariak egon ziren, eta oso pozik ere ezin duzu amaitu, ez? Baina gure helburua nik uste guztiz bete zen, ekaitzen egoerak buelta asko eman zituen, eta nik uste dute gerora begira eta gaur egun ere bere ekintza horren hasiak edo oraindik ere Gasteizen nabaritzen direla. Nire kasu pertsonalean, 2013ko urtarrilaren hasieran kaleratzen haute, eta zer diren gauzak, justo errenteriko edo horretako gazten espetxeratzen, baino astebete lehenago, ez? Bueno, egia da, nire gartzelako azkenengo urteetan manuela alako desira pertsonal bat, eta zen, kalera ateratzerakoan horrelako egoerak berriro ez bizitzea, edo alboan dituen gainontzeko gazteak ez bizi behar izatea, guk pasadarra izan genituenak, ez? Bueno, realitateak harpeian jotzen dit, aurrez jotzen dit, eta esan dudan bezala, kartzelatik atera. Eta astebetera bertan, errenteriko 3 gazte atxilotuak eta espetxeratuak izaten dira, guri 6 urte lehenago egiten ziguten akusazio berdinarengatik, ez? Dena den, egoera horretan, kontziente gara, egoera horretan gazte esenta aurkitzen direla, eta nik uste, horretako ekimenak berak ere, zizten dula horrelako kontzientziazio bat, ondoren, Donostiako askegunean edo islada duenez. Arabera judizial ezberdinen ondoren, 2013ko apirilean atera zen azkeneko sententzia, auzitegi gorenak berretsi zuen, eta epaiketa eduki genuen 17 lagunetatik 8 zigortu zituzten, 6 urteko, 6ko kide izan agotzita, 6 urteko espetxe zigorra jarri zieten. Azkeneko sententzia atera behar zela bagenekienean, hasi ginen pixkat planteatzen, nola erantzungo genion ateratzear zegoen sententzia horri.
Orduan, guk, eztabaida guztiak oso prozesu luzea izan zen, bilera pilo bat, eztabaida pilo bat, eta, azken finean guk lehenengo puntu bezala, ezagaitzen hasi ginean, argi geneukan, bi gauza genituen argi. Batetik, desobedientziaren bidetik erantzungo geniola aterako zen sententziari. Eta bestetik, ez ginela izkutatuko. Orduan, bi puntu horiek janeko argi genituenean, hasi ginen zerrengo egin genezakenaren aukera ezberdinak aztertzen hasi ginen, eta horretara zitzaigun askegunea ere, ideia, ez? Azken finean guk planteatu genuena zera izan zen. Zigortzen gintuzten momentutik aurrera, kalean igaroko genuen denbora guztia, igaroko genuela jendearen babesarekin. Orduan horretarako, pentsatu genuen, askegune bat sortzearen ideia, pixkat, egitarau propioarekin, eta non ekimen ezberdinak emango genituen aurrera. Eta horrekin batera, etxeetara bidean, planteatu genituen, hola egiteko zutabe edo arresi batzuk, jendeak, eskatzen genuen jendeari, gure etxeetaraino laguntzeko, kalean bakarrik egonez gintezen. Horrekin zer da lortu nahi genuena? Kalean atxilotuko bagintuzten, jendeak inguraturik izan zedila, ez? Iniziatiba jartzen du herritarren gainean, ez? Orain arte, pixkat egon diren beste planteamendutan, zen herritar talde batek, edo, kasu honetan, auzipetu batzuk zerbait antolatzen dute, deialdi bat egiten dute, zu horrera zoaz, hor parte hartzezu eta kitxo. Baina kasu honetan, iniziatiba herritarren gainean zegoen. Askeguna auzolanaren bidez atera zen aurrera, eta auzolan hori aurrera eraman izateko herritarrak ezinbestekoak ziren. Herritarrik gabe, herritarren parte hartze aktibo hori gabe, ez zegoen askegunerik, ez? Orduan, jendearentzako, horrek suposatzen duena oso garrantzitsua making you a queen and a king, on this your holy nation. You could have searched near or far, don't know feel how they are. You could have searched far and near, but don't know they simply everywhere. I could have seen them from far, I could have seen them coming, I could have feel them near. Next to I them standing, I could have been far near. Them are simply everywhere. Personalki, hori esplikatza oso zaila da, personalki ze suposatzen duen, are gehiago, izan zeranean, urteetako, 2007an hasi zen kontu guztia, urteak izan dira pasatu ditugunak, ekimen ezberdinak antolatzen gauzak egiten, eta gainera gauzakideen artean ere dagoen laguntasun harreman hori oso bizia da, eta horren beste denbora, nola itzaku horretan egon ondoren, zu absolbitu, zigorretik kanpo geratu, eta zure laguna nola txilotzen dituzen ikustea, sentimendu eta emozio aldetik bomba bat, ezin da esplikatu, ez da egit. Naikari naiz, 10koa eta 29 urte ditu. Donostiko askegunea eta herri harresia sortu zanean, eta pixkat bizi nahiko egoera berezia zan, guretzat, ze genera mazkin 3 urte prozesu honekin nahikariena, entre rekurtsoen artean eta ez dakizten, 3 urte lortzen dezula maila batean, zure ebadirte errealitate hortatik eta esatea, nire bizitza egingo dut, aurrera egingo dut, eta 3 urte pasaitugu pixkat horrela eta egia esan lortu dugu, nahiz eta igual tentsioa barruan izan eta ez nabaritu batzutan, baina lortu izan dugu oreka batean ondo batea, baina gero iritsi zanean historia, sententzia iritsi zanean, sententzia firmea, ja izan eguna kontaktuak zeuden, eta orduan errealitate horretatik ezin dezu baditu, hori hola da, eta da egun kontua. Nire ustez hor, lortu zen beste gauzetariko bazan, azkenean gu pasatzen, sufritzen ari ginen egoera hori edo
sortarazten ari ziguten sufrimendu hori, azkenean lortu zen baita ere ikustaraztea, ez? Osea, esatea injustizia hori ikustea, ez? Askotan, injustizia asko gertatzen dira munduan, baina ez badituzu ikusten da gertatuko ez balira bezala, ez? Eta azkenean, ekimen horrekin eta horla, bai ikusi zela, benetan zer zen pasatzen zena, ez? Azkenean egoera gogorrak sufritzen ditugunok edo horla, gogorrak sufritzen dituzunean, sortzen dela elkartasun zera bat oso berezia, ez? Zure ingurukoen artean edo inkluso egoera hori pairatzen dutenen artean, ez? Eta orduan, nire ustez, anaitasun hori eta zera hori da ez dauka preziorik dio. Eta horrek egiten dizu azkenean aurrera egitea eta hori da indarrek ematen dizuna, ez? Eta ere gehiago ikusten dezuna jende bat, herri bat atzetik dagoela, ez? Fascista izaera bakarra duela, Estatu Espainolak duen izaera fascistaren oinarria dela, eta kostatuko zaiela guri eramatea. Kostatuko zaie, eta herri guzti hau hemen ikusita gurekin, are eta gehiago. Eskerra guztioi, eta hau da guretzako sentitzen duguna mierda honekin. Ni goratzen naiz asko inpaktatu ninduen irudia izan zala nola utzi zituzten epaiak gure barrean, atzean 200 bat pertsonan aurrean, eta goratzen naiz ni inpaktatu nindula irudi horrek, ez? Eta esatea, ez dugu zilegi, guretzat ez dakazute zilegitasunik, eta ez dizu egutziko gu eramaten. Eta hola hasi izan guztia, eta ni goratzen naiz, hola junintzala Donostiko bulebarrera. Gogoratzen dut, asko inpaktatu ninduela etxetara egiten zituzten zutabeek. Ez nolako espero, hainbeste jende egotea egongo zenik prest goizeko 8 eta gaueko 8 auziperatu bakoitzaren etxetara jun, bertan jaso eta bulebarrera ekartzeko. Hori egunero, goizeko 8 egotea ia etxe bakoitzan azpian 100 pertsona, iritze zait, benetan konpromiso bat, jende horrek hartuzuna egoera hortan, ez? Nere ustez, momentu horretan, klabea zan jendeari jakinaraztea zer gertatzen ari zan. Goratzen naiz, saiatu ginela esplikatzen, kartzelara zijoazten 8 pertsona horiek ez zirela zenbaki hutsa. Zirela 8 pertsona beren bizi proiektua zekatena, edo gainera zeramatena sufrimendu handi bat horreaino iristeko eta oraindik ere kartzelara eraman nahi zituztenak, ez? Zan historia bat, ikaragarrizko sufrimentuaren inguruan eraikitakoa, ez? Zan pertsona batzuk kartzelara eraman nahi dituzte, segiko kideak izan zirelako, eta gainera batzuk torturatu dituzte, eta bar. Eta, zanet, sufrimentu horren inguruan eraikitako mugimendu bat, nik uste dut klabea izan zela eta inflexio puntua eragintzuna izan zela, samina kanalizatzen jakintzula modu eraikitzaile baten. Auzolanean eraikitako mugimendu bat izan da, oso konstruktiboa eta alaia zan aldi berean, ez? Eta orduan, etzan nik uste dut pila bat urtetan Euskal Herrian ohituta egon garen konfrontazio gordin eta zatitzaile giro hori. Giroa zan, alik eta zabalena eta alik eta alaiena, positiboena, hortara datoz globo naranjak, kolore alaiak, mezu inklusibo guztiak, mezu zuzena eta garbia, zan oso mugimendu alaia, baina aldi berean oso kontundentea. Eta orduan azkeneako hori denan hasten dezunean, horra ateratzen den emaitza da astintzekoa edo zeinen kontzientzia. Eta nik uste horrek egiten zula oso erakargarria mugimendu guztia. Batean bulebarraren erdian, dakazu 100 pertsona egunero, berez terrorista deitzen, estatuak terrorista deitzen dien jende bat inguratzen eta babesten, eta hori ez egiten nola esplikatu eta erabaki zutena izan zen isiltzea. Horrenatikan garrantzia handia okizuen ere ustez komunikazioan askegunean bertan zegoen jende bolondresa bera ere esatea nor daki frantsesez eta jendea tortzea edo nor dazka mugikorrak eta jendeak ekartzen zituen edo portatilak eta jartzea etengabe askeguneko jendea bera bolondresak lanian komunikazioan arlean eta igual egiten genuna izatezan itzul dezagun zer gertatzen ari da hizkuntza ezberdinetara. Eta behin itzulita hori medioetara deitzen zuen jendeak, esplikatu eta lortu zen, askegunetik Donostiko bulebarretik, Gipuzkoako medio nagusiak eta bar isilik zeuden momentuan, jartzea Rusia Today bat martxan, Alemaniako medioak, Katalan guztik
informatzen, sare sozialak zutan, ETB bera beste alde batea begira. Hor, lortu zana izan zen, jarri ziguten kortina hori gainditzea. Gure begin aurrean ikusten genuen alako, nik behintzat ez nuen nire bizitzan sekula alakorik ikusi. Ehundaka gazte, ikaragarrizko desobedientziarik eta masibo eta eredugarri baten, hor, kartzelara eraman bar zituzten 6 gazteren inguruan jarrita, besoak eutxita, eta momentu batetekan aurrera gaina golpeak jasotzen, eta oso modu ageriko baten ertzaintzako kideak deskontrolatu ziren, eta edonola hasi ziren ateatzen, eta ni gogoratzen naiz, momentu horiek izan zirela desobedientzi zibilak esan izan da, edo teoriak esaten dute, desobedientzi zibilak jendea apelatzen dula eta konprometitzen zaitula, ez? Eta ikusten dezunean batzuk horrela esatezuta, nik zer egingo dut, ez? Eta azkenean deitzen zaitu, ez? Uste orokorrean Donostiko askegunea gelditu zela gizartearen aurrean oso ekintza indartsu bat bezala. Bi ideiatan labur biltzekotan izango litzatekena auzolana eta konpromisoa, nire ustez. Tenía claro que yo no me iba a presentar a la cárcel, ¿no? Porque no, o sea, es que se me hacía muy duro. Pero yo creo que políticamente me tocaba hacer esto también, ¿no? Ha habido otros ejemplos, el de Key Samaniego, el de Donosti, y cuando me ha tocado a mí, la verdad es que yo no he pensado todo esto. Yo decidí que no me iba a presentar y todo esto ha surgido del pueblo. Es que es una pasada, no lo teníamos pensado, sabíamos que iba a llegar, yo desde febrero estaba esperando que en cualquier momento en alguna esquina me llevaran presa, ¿no? Pero se ha dado así, me han dado 10 días para presentarme, entonces pues decidí no presentarme y el pueblo ha sido el que ha montado todo esto y es una pasada. Guk erabakitzen dugu bertan enteraten gazein urtzan bi egun bizela etxea eta ez dabe topa etxin eta orduntxe hartzen dugu erabakixe batez Donostikun aurrekari morun eukitxe hartzen dugu erabakixe azkegune bat, erogune azke bat, sortzi batez apoio bat erakusten urtzai eta kontestu honetan, Euskal Herriko gaur eguneko kontestu honetan erabakitzen dugu ikurela
planto etxeko modu bat, desobedientzisine aldeko autu bat hartzen dugu. Eta hasiera nahiko ez gekigun noa jun, ero ze urrangoko eguninen, ero pare bat egun beranduago, eta balora gendun, hori azte arte bat zan, eta ostiralea atzeatzi, jaken nahi gendun jentin babesa eta elkartasune igarti, ez? Eta hasiera baten gauza puntual modun, ero motz modun planteaten gendun, eta erabaki gendun, bixetan, alamedan, ostirali. Eta han batu ginean, eta gero ikusi denun zelanik errixak, emonban babesa, eta elkartasune. Eta zelanik jentik hartuan apostua eskuntzan handitzen, eta 6 egun luzez, iraun gendun gero gaute egun, eta egiz esan ondarruko errixek, desobedientzixin aldeko autu askotan egin izan dago, ez? Hordak aurrekari morun bebai eskubiderik ez, bete beharrik ez kanpaini, horbe jende askorek erantzun ban. Eta hongun bebai pentsatzen dut, Euskal Herriko kontestu honetan, garai barri batuta zela, jente bat egon zan aurretik segule ikusi ez duen jenti, ez? Olako mugimendutan, benetan, elkartasunetik konpromesurako saltu bat ikusi gendun. Eta gero, esan doa, Euskal Herri guztitxik zelako babesa eta elkartasune, musika talde, bertsolari, eta era baten ikusten genuen bebai geure onena plazaratzeko, ez? Eta etorriko zase hona, baina herri oso bata, azkegune bata, eta hau jai bata, hau geure onena ataten gaz, eta babesa emoten ez, aldi berin, eta nipentzaren dut oso erantzun positibu izan zala, ez? Eta oso handix. Ikusten dut bai komunikazioa aldetik oso punto klabe bat izan zanela, ez? Batez be bizizan duen zentzura eta batez be geure agotza ez duzkunen montokixetan, ez? Ongun prentzi izan dela, baina gaur egun nintak hauen baliabidekin, ez? Lortu dugu igual barrera hori apurtzi, eta zeo zelan geure iztuixi kontatik. Eta egiz esan guk Donostikun aldetik kriston babesa euki gendun, komunikazioa ardun bebai, eta nik ikusten dut bebai Donostiku izan zen gauza puntual bat isaleikin. Eta ondarrun keukan bebai hori kompromisu de Donostiku beratzen da gauza soil bat modun, ondarrun etzen da hori inflexioni puntu hori, ez? Eta zeo zelan ibaina izan genuen irudikatu, zubi hori, ez? Zubi hori garai barrixeta eta zeo zelan hori elkartasunetik kompromiso batea. Balora azken bat egin duen beran gara esin, ez? Eta izan zen behar gauza alingaingako gauza bat izan zala, eta igual gauza gobeto pentsabidile, baina erozaren gainetik bai, ez? Hauxera gabidi, desobedientzia bidez eta pentsa bat elkartasun de kompromiso bidez lortu behinkela eta nik uste dut guztiz positibu. Guztiz positibu ze ez hasi genuen zubi hori, Donostitxik etorri zan zubi hori, azken gune horren zubi hori, ni pentsaren dut aurrea dule eta gainera hori ez, herri bakotxak guk ondarren dukagun zalantzizan bebai Donostiku errepikatuen bideu. Geure isaera bat ongotzau, ez? Eta hori, pentsaren dut garrantzitsu dela herri bakotxak berana etxi, ez? Borroka molde hori. Eta ni pentsaren dut, bai, gero torri dizenakin, ez? Iruñaku eta torriko dizenakin, baina, herri bakotxak berana egitzen matzaba, eta desobedientzia bidez eta elkartasun de kompromisu bat, ez be? Lortuko gela, hauxera labidi eta, bai, jungoa zela aprobaten, ez da, metodo ezberdinak eta, baina pentsaren dut, bideo ona aukeratu dugu.
Ondarruko kasuistika ezberdina izan arren, asmatu zela hor, nolabait egokitzen, momentu azkar baten, eta ja gazteen historia bat izatetikan, epaiketa politiko edo legeen justoen aurkako mugimendu desobediente bat ezela. Eta nik nabarmenduko nuke Ondarrun bertako herritarrek eukizuten borrokarako grina. Beraz, konturatzen baldin bagera, persona bat atxilotzeko, persona bakar bat atxilotzeko. Eusko Jaurlaritzako barne sailburu Estefania Beltrán de Herediak emandako datuak erabiliz. Persona bat atxilotzeko 282 ertzain, 34 furgoneta, 2 zodiak, eta ez dakitze gehiago erabili behar dutela gaur egun persona bakarra atxilotzeko, hor konturatzen zean mugimendu honek dakan gaitasuna baldintzatzeko edozein politikariren jarduna. Eta orduan hor ikusten duzu ze potentziala daukan mugimendua. Hasiera batean, Gorenaren erabakia jakin aurretik, 5 lagun ginen espetxera bueltatzeko arrisku horretan, eta Gorenak biztila edo deitzen den horren data jarri zuenean, erabaki genuen horri erantzun bat ematen behar geniola, eta gure iniziatiba pixka bat aurre egitea zenez, martxan jarri genuen Donostin eta Ondarrun egin bezala herri harresien dinamika guztia, Iruñan. Hori izan zen 2013ko maiatzean. Eta, egin izan genuen lehenengo batzar bat, ez genekien oso ondo Nafarroan nola garatuko zen dinamika guztia, geneukan espektatiba nahiko ona, ze Ondarrun eta Donostin herri harresien dinamikak jende askoren babesa eta jasoz duten, eta espero genuen Nafarroan ere berdina izatea, baina lehenengo aldia zen hemen olako dinamika bat martxan jartzen zena, eta pixka bat ikusi behar, zer emango zuen. Eta egia esan oso erantzun polita eta ona topatu genuen, guk erabaki genuen planto jarrera bat edo desobedientzia jarrera bat artikulatu behar genuela. Hori zen pixkat gure ideia nagusia. Eta hori konpartitu genuen lehenengo asamblea horretan, berteratu ziren herritar guztiekin, eta ikusi genuen haien aldetik zegoela resentibidade oso ona. Orduan, bilera horren ostean hasi ginen lan asambladak edo antolatzen, pixka bat ikusteko dinamikari nola abiada eman, eta bereziki ideia horrekin, Nafarroan, Iruñan, kasu honetan, Iruña herrian, herri harresi bat, desobedientzia autua egiten genuela ikusita, herri harresi bat nola eraikiko genuen pentsatzen eta antolatzen, hori zen pixka bat ideia. Hori, uztaila erdialdean, San Ferminen ostean justo, Entzutegi Gorenak kaleratzen du bere erabakia, eta Luis eta Sapo 6 urtetako espetxe zigorra jasotzen dute, eta beste 3 absoluzioa jasotzen dugu. Esan bezala, 3 urte eta erdia espetxean pasa ondoren, hori ere uste dut nabarmendu behar dela. Dinamika bat martxan jarri genuen, eragile eta herritarrekin babes horiek bilatzen, eta azkenean, urriaren hasieran, Nabarreria plazan erabakitzen da herri harresi fisiko hori, askegunea edo sortzea. Eta bertan Luis azaltzen da, Sapo tamalez aste batzuk lehenago atxilotua izan zen Guardia Zibilaren aldetik. Nik uste izan zirela oso 4 hilabete intensoak. Oso politak, kriston lana egin genuen, baina oso gogorrak ere, beti borrokaren edertasuna eta gogortasuna, esaten dela. Eta oso balorazio polita eta ona egiten dugu, Nabarrerian egun horretan bizi genuena itzela izan zen, izugarria izan zen, jende pila bat bildu zen, igande batean, baldintza ez oso txukunekin kontutan hartuta Iruñan aurkitzen garela, eta Nafarroa beti estatuarentzat laborategi errepresibo izan da, eta ez genekien ere beraien erantzuna zein izango zen, pentsatzen genuen oso bortitz sartuko zirela, eta azkenean horrela izan zen. Baina egia esan, egun osoa hor Luisekin egoteko aukera izan genuen, eta hor kriston baitasuna, borrokarako grina, gogoa, indarra, guztia sumatu genuen, eta Luis oso pozik eraman zuten, ez genuen bere atxiloketa ekidin, baina Luis pozik joan zen. Eta nik zerbaitekin geratu nahi baldin badut horrekin da, jasotzen den babes eta baitasun guzti horrekin, eta oraindik ere konbentzimendu hortatik egite dituzunez gauzak, borrokarako grin horrek aurrera egiten jarraitzen uste dizula.
cara tots junts, colze a colze, tret els punys. Capo! Mira'm els ulls, apunta el cor, un altre junt. No fear, never a phobia, ever controlling, you're building utopia. No fear, when you're courageous, the feeling's contagious, I'm willing to wait. Capo! Avui la claca no s'aplaca, taca, no té capo. Chapo, l'actitud de capo. No fear, ain't nothing stopping this, love is the opposite, we got no fear. World is ours, building power, say it louder. Calla, domina la por, doctrina, morfina, les mans sobre el capó. Una fina cortina de fum, estímul, resposta, rutina, consum. Governa la fòbia, l'escòria, la pasta i la làbia. Obre la gàbia, fuc, religió, crida capo, t'organitza la ràbia. Controlo el tempo més viu que mai, jo estic atent d'un ciberespai. Jo rebeto tu caçant el hype, passatem els mics com Bonnie i Clyde de la mà. Ara tenim un pla, volem un plat de taula i un tros de pa. Prou, no ho demanem, sisplau, som el vostre si la nit cau. Capo, saps, no? Hem assumit el risc, no guardem el crit a la boca. Hem creuat el límit idiota, soc prop del precipici, intentant no perdre el cap. Com Grandmaster Flash i Furious 5 com al principi. Malson, parlen flames, columnes de fum, ningú no dorm quan cau la nit diagonal amunt. És l'1% contra el sentiment de tot el conjunt. Una altra esquela i l'avantguàrdia plora els seus difunts. Cara tots junts, colze a colze, tret els punys. Mira'm els ulls, apunta el cor, un altre junt. No fear, never a phobia, ever controlling, you're building utopia. No fear, when you're courageous, the feeling's contagious, I'm willing to wait. Capo! Avui la claca no s'aplaca, taca, no té capo. Chapo, l'actitud de capo. No fear, ain't nothing stopping this, love is the opposite, we got no fear. World is ours, building power, say it louder. La por d'una xavala que s'amaga entre la gent quan sent una mirada de babosa prepotència. La por que s'acabi l'idili amb el foli i el boli que neix a la infància. El pànic a la repressió que cada militant et va minant perquè és quintessència de l'estratègia capitalista per excel·lència. La por a la mala imatge t'esquitxa el rumor, mostra el dit del cor i fer el cor fort, riure't al mor i el que el vetlla. Viuen vides de tet i tu al podi i ell s'emmorralla i no falla. Quan calla, el pobre, el ric no trontolla. Ens podreu xapar la trena, però tenim 5.000 homes de palla. Que el que et pot tombar no és tenir por, sinó mostrar-la en poli. Jo me la guardo per mi, que la cel és petita, però el somni és immens. Tombar el capital per fi, teniu fotos dels tatus, empremtes i el meu ADN. Teniu el TN, però hi ha una germana de 1.000 cares de nom subalterra que em guarda l'esquena. A cada burgeset la por com a xarop, que solidaritat és set de tot i viure en poc. Ric sense el tic-tac, la tropa de xusma que et posen escac. Ni caritat, ni 0,7, ni paritat. La massa el que vol és pitet bavejant, de veure un banc entre el poble i la paret, com a reculant. Cara tots junts, colze a colze, tret els punys. Mira'm els ulls, apunta el cor, un altre junt. No fear, never a phobia, ever controlling, you're building utopia. No fear, when you're courageous, the feeling's contagious, I'm willing to wait. Capo, avui la claca no s'aplaca, taca, no té capo. Represioak baitu bi jarrera posible, edo bi erantzun posible, eta batetik da beste alde batetara begiratzea eta zure bizitza egitea, eta beste batetik da ikustu dituzun injustizia horien aurrean hartzea jarrera bat aurre egiteko, ez? Naiz eta jakin nola dagoen hori zigortua, edo naiz eta jakin edo beldurra izan, ez? Askotan zure pertsona bera arriskuan delako. Hor badago Warzinen esaldi bat esaten duena, desobedientzia hitz egitera behartzen gaituzte eta azkenean ematen du desobedientzia dela guztiaren arazoa, ez? Eta horren maila handi batean, ahaztu egiten gaitu, egoera honetara ekarri gaituna precisamente ez dela desobedientzia izan, baizik eta obedientzia bera, ez? Obedientziaren bidea izan da horrelako egoera ekarri gaituna, eta hemen egiazko arazoa obedientzia, ez? Nik uste gaur egun ere, Euskal Herrian askatzeko daukagun lokarri edo korapillorik lodi eta handiena obedientzia eta legaltasunarena dela. Argi eta garbi gelditzen da, eta Donostiako askegunean oso argi gelditu zen, ez? Azkenean mundu zabalean ikusten baldin badugu, ez delako inungo herrialdetan eraldaketa edo iraultzarik eman, indarrean zegoen legaletatea mantenduz, ez? Benetan Euskal Herrian ere aldaketa bat ematea nahi baldin badugu, derrigorrean legalitate hori gainditu egin behar da, eta desobedientziak bide horretan sekulako giltza suposatzen du. Zinez uste dut dela biharko atera bidea, guk egitarrek badakigu besteak baino hobekio zer nahi dugun, nola nahi dugun gure egia, beraz gure esku da, badakit konpromisu izugarria dela, baina guk ez dugu deus galtzekorik, beraz oso polita eta espero dut bide motza gukaren duela, baina oso dinamika polita atxemaiten dut gara horietan ari dela abiatzen Euskal Herria.